Olentzeroren malutak. Badator Olentzero mendian bera gau ilunean. Inork ez ikusteko moduan. Hotz egiten du, zero azpitik bi. Iup egiten du irriste izotzetan. Iup, iaia. Ikatz egiten aritu da, zikin dauka aurpegia, zikin eskuak, zikin arropak. Orain mendian bera dator, Euskal Herriko aurrentzat etxean bilduta dauzkan opariak banatzera. Hau kusia dea, honela ezin naiz kalean agertu. Bazter guztiak zikiluko ditut. Iturri bat ikusten du. Hortxe garbituko naiz. Kentzen ditu arropa zara, atera garbia zakutik, plastiko batean bilduak. Eta xaboi puska bat ere bai. Eta hasten da bere burua garbitzen. Hots, hots. Urak min egiten dio. Orratzak balira bezala. Haizeak min egiten dio. Aizuak balira bezala. Dardarka hasi da. Brr, brr. Zapi batekin gorputza ondo lehortu eta arropa garbia jantzi ditu. Goxo, goxo. Eta abarka berriak, ordiziako azokan erosiak. Artilezko gartzerdi lodiekin burua ere ondo lehortzen saiatu da. Txapel handi batekin estali aurretik. Hala ere agerian dauzkan iriak eta bizarra izoztu egin zaizkio. Lartxunda zuri-zuri egin zaio aurpegian. Ez bakarrik bizarrean, baizik eta bekainetan eta betietan ere. Goxo-goxo jantzita ere, ez zaio hotzi joaten, jauzi egiten du. Besoak gora eta bera ibiltzen ditu, baina ez dago modurik. Arropa zikinak bildu zakua bizkarrera jaso eta badator bizkor-bizkor mendian bera, tarteka iriste eginez. Iup, iup. Dardara izaio joaten. Brr, brr, hau hotza. Eztarrian zerbait sentitzen du, ziztada txiki-txiki bat, eta ez dut txiki bat ere egiten du Olentzerok. Ez da ezer, ez da ezer, etxera irristean esne beroa, estiarekin edan eta kito. Hartan pentsatuz, mingaina pasatzen du espain izozkuetaz, esne beroa estiarekin, bai gozoa. Etxera iritsi orduko, zakua sotoan utzi, sukaldera iko, esnea berotu, koilarakada bat estibota eta pixkanaka edaten du. Gero, ura berotu, gomazko poltsa bat bete, eta beratua, goxo-goxo. Lo handi-handia egin behartu, bihar gabon baita eta lan asko izango ditu opariak bainaitzen. Eztarrian ziztada txiki-txiki bat sentitzen du. Ia minik bat ere ez, biharko pasatuko zaio, noski. Urrengo eguna epelago argitzen du, 2 gradu 0 gainetik. Zerua beltz-beltz dago, jendea kalean dio. Elur giroa dago, zirutako du gaur bai. Olentzerok berandu arte egin du lo. Ondo deskansatzeko, gauean lan handia izango du eta... Zabaldu ditu behiak, ikusi du distara zuria lehioan elurrak ematen duen argitasun berezi hori. Eta zabaldu du ahoa, elurra izan nahirik. Baina ez zaio hotxik atera estarritik, ez hori bakarrik, bere biziko sastada sentitu du estarrian. Aizto bat sartu baliote bezala, listua irizitzean, berriz, estarrian bigozoki baleuzka bezala sentitu du. Aginak azi-azi egina baitauzka. Larri, eskua bekokira eraman du. Bero-bero dauka, bere biziko sukarrarekin. Zer egin? Gauerako sendatzen ez bada, milaka ume oparirik gabe geratuko dira. Jaikitzen hasi da. Gorputzak tona bat pisatzen dio, hanka bat atera du, gero bestea. Gero kondoarekin bultzatuz jaso du gorputza. Oertzean eseri, txapina jantzi, eskuak belaunetan ipini, eta bera bultzatu zurtik jarri da. Berriro eseri behar izan du, zorabioa jota.
pixka batean egon eta berri saiatu da, baina berdin gertatu zaio. Hirugarren aleginean jarri da zutik, eta hankak arrastaka dituela hurbildu da leiora. Kalea zuri-zuri dago, teilatuak zuri-zuri, mendiak zuri-zuri. Zerbait egin beharra dago, sukarronekin, estarriko minonekin, ezin da inora abiatu. Telefonoa hartu eta mediku baten zenbakia sakatu du. Bai, esan? Esan? Ez zaio hitz erdi bat ere ateratzen ahotik. Hau komedia, nola esan medikuari etortzeko? Oso gaixo nagoela, gaur gauean lan asko dudala, sendatzen ez banaiz arguztiak opariri gabe geratuko dira, ezin. Olentzerok telefonoa eskegidu, erremedio naturalekin probai egin beste erremediorik ez dauka. Hartu limoi pare bat, zukua egin, urrepelari nastu, ztia gehitu eta horrasten da gur-gur-gur. Eztarria bustitzen behin eta berriz. Ez du ezer jan egun osoan. Zindu, etengabe gur-gur-gur aritu da limoit eta eztiarekin, baina gaua iristean, naiz eta eztarriko min gutxiago eduki, oraindik ezin du hitz egin, oraindik sukarra dauka, 29, ezin irten kanpora opariak banatzera. Zer egin, soto apariz beterik dago. Denak prest, baina nola banatu? Legioaren ertzean ukonda ipini eta pentsatu ari da, Olentzero. Gero eta larriago, zeren iriundu baitu, jendea faltzen hasia baita. Eta laster joango baitira hor guztia blotara. Orduan izango da opariak banatzeko unea. Zer egin? Tximista bat ikusi du leietik, eta segituan trumoi handi bat entzun da. Kristalek dardara egin dute, alkiek eta maiek dardara egin dute, etxosoak dardara egin du. Elurra goitik ari du, ilunpea zurituz. Badak izer egin bururatu zaio lentzer hori. Jaitsi da sotora, bete ditu zakuak opariz, eta igo ditu sukaldera. Hartu du xaboi globoak egiteko jostailu handi bat, hartu du xaboi likido berezi bat, hauts magikoz nahaztuta eta hasi da lanean. Atera opari bat eta plost xaboi globoz bildu du. Pintzel batez norentzat den izena ipini leioa zabaldu eta fu, zeruan gora bidali du. Haizeak eraman dezan, eta han ipintzen duen izeneko umearen etxea. Hartu beste opari bat eta berdin. Halaxe jarraitu du lanean gau osoan. Egun argitu aurretik opari guztiak airean bidaliak ditu. Aurten gainera opari berezi batzuk gehitu ditu alde guztietara. Baloiak, xaboi globotan bilduta, kolore guztietako. Lan amaituta neka-neka eginik basokada bat esne bero eztiarekin nastu, edan eta oera sartu da. Gomazko poltsa bat urberoz beterik, oinetan ipinita, sukar gutxiago dauka, 28. Eztarriko min gutxiago ere bai, baina oraindik ezin du hitz egin, laster hartu du loak. Kanpoan elurra ari du goian behan, eguna argitzen hasi duenean jendeak leioak zabaldu ditu. Aurra jaiki eta opari bila irten dira logerat. Egon gelara ezerrez dago. Batzuk negarez hasi dira, zapuztuta, baina etxeko norbaiten leiotik zerbait ikusi du behan etxearen aurrean. Opariak kalean utzi ditu Olentzero zerbaitean bilduta. Denak lasterka jaitsi dira, jaso du lakoitzak bere oparia elur gainetik xaboi globo distiratxu batean bildua, bere izen eta guzti. Preska ibiliko zen gizajua. Lan handiagoa izango zuen inondik ere. Diote denek. Elurra etengabe ari du, eta konturatu da jendea elurrarekin batera xaboi globo gehiago ari dilera etorten koloretako baloi tistiratxuz beterik. Elur uretan baloi urtea. Esan du aitona batek, esaera zar bat
egokituz. Olentzero berandu esnatu da, hobeto dago, ia sukarrik ez dauka, 37 eta erdi besterik ez. Eztarrian ez dio ziztarrik ematen. Jaiki bat alodi-lodi bat jantzi eta telebista piztu du. Albisteak ematen ari dira. Kaleak zuri-zuri ageri dira telebista. Eta elurrarekin batera baloiak eta baloiak erortzen ikusten dira. Xaboi globotan beduri. Hala dio telebistako esatariak. Gaur egun berezia izan da. Elurra egin du erruz baina. Oso elur berezia. Eguerri eguneko elurra opariz batea. Betea. Olentzeroren malutak erori dira alde guztietan. Telebistari begira irribarre egin du Olentzerok.